Cargo superficial. Falta la tía, da la cosa, ¿eh? ¿Dónde tengo cámara ya? I put my money in a suitcase and headed for the big race. I felt a chill on my backbone as I hung up the telephone. Garai barriak bizi dugu Euskal Herrian. Garai barri honetaz baliatuz, alkarlanaren bidetik urrats barri eta sakonak etxeko momentua dela deritzogu. Ezinbestekoa da alkarregaz aurrera itxia ziklo barri eta ilusionagarri bateri hasieri emoteko. Eta bide horretan, herritxarrak protagonista nagusi bihurtu biharko. Jarrera positibo honetatik eta norbanakoak naiz kolektiboak diran eskubide zibil eta politikoekiko errespetodik abiatuz, demokratikoa eta unibertsala dan eskubide batekiko atxikimentuak batzen gaitu. Erabakitzeko eskubideerikiko atxikimentua, hain zuzen den. Norberak, etorkizunari begira proposalek esen proiektuetatik haratago, uste dugu posiblia, biharrezkoa, egokiza eta bidezkoa dela oinarri demokratikoa daukon eskubide honen inguruko ekimen kolektibo zabal eta parte hartzaile bat hirian jartzea. Pentsaera ezberdinen arteko topaleku izateko aukeri eskaintzen dabeen eskubideaz berbetan gabizeta. Gure eskuago ekimen hau definitzen da gizarte dinamika bat modura. Zerra gizarte dinamika bat? Onina soziologu, ez destin izango zen definizio kanoniko bat emon. Gizarte dinamika azken batean da, herritzar batzen garinean, herritzar guztiak, izakera, joera, pentsaera, eta pentsamonde, guztietatu da, batzen garinean, adostu duen helburu bat dortzeko asmoz. Gero indarrak batu, martxan ipini, eta helburu batzuk lortzeko asmoz antolatu. Orduan, idea horreaz, pertsona ezberdinen, indar pilak eta mugura sortu da dinamika hau. Dinamika honek ze helburu dauka. Eta zetako batuko gara danok ezberdinak pentsamot ezberdinak dago honen zetarako. Ba, bueno, nik azalpere gorekitena baino eto, seguritik hor eskuartian daukazuen papeltzu baten, dago kampaina honetarako Kirmen Uribek ideatzi dara zen hitzak kanta horretarako. Eta hor zati baten, operako zotasunen mitzat hobetuen definitzen dau zen arazgua. Baina hor bago zati bat, horan dinuna eta mitzat labur biltzen da gana ondo. Borondateak elkartzen gaitu, herri izan nahiak, hormak eta harresiak ez ditugu maite, elkarrekin bizi nahi dugu soilik. Ez dugu beste inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez besterik. Erabakitzeko eskubidea, nazioarteko legerian jasotako eskubide demokratikoa eta unibertsala da. Historian bots bat eginda, 19. mendean agertzen da, mantzinerin eta nazionalitateen printzipioan. Eta aurrera joan da, lehenengoko munduko gerria amaitzuten egon zenean, 1918an, Woodrow Wilson, Estatu Batuetako, Ameriketako presidenteak bere 14. puntuaren programan. Eta batez ere, eta hau oso garrantzitsua da, batez ere Nazio Batuetako erakundean eta haren kartan. Karta hau oso garrantzitsua da, zeren nazioarteko zuzenbidearen giltzarria da. Zerofenak
astu gero promesarekin. Gure esku dago, ekimen honen ekintza nagusia izango da. Durangotik, Iruñarainoko gizakataia. 123 kilometroko gizakataia engo, milaka lagunek alkarreri eskutik oratuta. Ez da ba, asmo makala, baina engo. 12. Kilometroa, Elorrixoko udalerria. Lea Arkibaiko, herrixekin batera izango gara, bakotxari jaokon kilometroa.